Kaixo nere super txiki eta super familiak zer moduz gaude? Zuek nahi duzuen bizitza sortzen super sekretu hauek praktikatzen. Espero dut baietz. Baldakizu, gizaki guztiak talde sinismenak ditugula eta subkontzientean gordeta daudela? Suprakontzientziatik aukera guztiak hartu ditugu, baino guk egiatzat ditugunak bakarrik gordetzen ditugu hor posible direnak. Eta asko kutsatzen dira taldeka. Jarraitu bideo ikusten, jakin nahi baduzu zergatikan aldaketak hain zailak dien. Aurrera supertxikiak eta superfamiliak. Ezaztu trilogia derronetan dituzule erramenta guztiak zure eskura oraintxe bertan eta nere web orrian superentrenamendu bat nahi duzun bizitza sortzen hasteko orain. Ez galdu denborarik. Gure garunak esfortzu gutxiengoa egiteko diseinatuta daude. Ezta? Eta orduan esan dugun denon artean sortu ditugun sinismen mugatu horien arabera sortzen dugu gure bizitza. Ze pasatzen da orduan, nik zerbait lortu nahi dudanean, ez da hola gure gizakien sinismen posible horietan. Sortu egin behar dut edo konformatu egin behar naiz zer dagoen jada sinistuta. Hau da, demagun zure seme edo alabari gaixotasun kroniko bat diagnostikatu diotela. Eta orain arte zer sinistu dugu danak, gaixotasun hori kronikoa dela ez dela sendatzen eta medikuek ere horrela esan dizute. Baino, zergatik ez duzu irikitzen beste aukera bat eta hori bilatu. Agian badago medikuren bat hortan jaioa dena eta irtenbideren bat topa dezakena, edo zuk miatu dezakezu beste bide batzuk, hau da, konformatu beharrean berehala, bilatu beste aukera berri batzuk. Joan, borrokatu. Eta berdina egin guztiarekin. Ze helburu txikitxoak ezartzen baituzu zure bizitzan, demagun kurtsoa aprobatzea, egunetik egunera nola planifikatu behar edo kuadro bat margotza zure amari, egunetik egunera nola margotuko duzun, edo lagun berri bat egitea, ze pauso emango dituzu hori guztia lortzeko. Motibatuta altxatzea oso garrantzitsua da. Eta helburu txiki horiek lortzeko bizipoza oso potentea da beste jarrera hobeago batekin hasteko. Izan ere, gure garunak ze joera dauka. Pentsamenduekin dispersatzea, despistatzea, eta seguraski 75% pentsamendu negatiboak izango diela. Helburutxoak egunero ukitzearen energia hori oso importantea da aurrera egiteko. Demagun izan nahi duzula zure eskolako gelako delegatua edo arduraduna. Eta zer da importantea hor ere, ze intentzio dago nor, ze nahi duzu? Famatua izateko edo popularra esaten da bezala, edo klaseko konbibentzian laguntzeko. Gogoratu, zuretzako etekinekin oso pozik sentituko zela, baina ere hobeago sentituko zea. Bestei zertxo bait ere hobetzen badiezu bizitza. Nik beti nere semei esaten diet. Helduagoa zehaztenean aukeratu gustoko lana. Benetan pasio bat balin bada. Eta fokatzea ere bestei bizitza hobetzeko. Lan horren bidez ere bestei bizitza hobetzeko. Eta horrela ere, zuk zure helburutxoak lortzen dituzunean, superrondo sentituko zea eta era berean arrakasta erakarriko duzu bai zuregana, bai lagunengana, familiarengana askoz hobeto sentituko zea. Beraz, ekin
planifikatzeari eta helburu txikiak izateari. Aurrera super txikiak eta super familia.